Kaixo, poliki hasingo gea. Arratsaldeon, lehenik eta behin eskerrik asko honea gerturatzeagatik. Gaur, Ane Ablanedo entzungo dugu. Bere hitzaldia gure berriak ekantolatu du, eta hasteko gure berriak zer den pixka bat azalduko dizuet labur-labur eta gainetik. Hau da gure berriaken logoa, eta hor jartzen duen moduan, independentziarako komunikabide bada, eta autofinantziaketaz eta jendearen aportazioakin lan egiten duen komunikabide bada. Ez du diru laguntza publikori jasotzen, ez da publizitatearen sarrerarik jasotzen. Orduan, esan xumea den neurrian ere duina dala, eta bere helburuarekin lan egiten duela. Hor jartzen duen independentziarako komunikabidea denez, hori da bere helburu nagusia. Komunikabide honen web orria ikusten dezute hor, eta hemen aipatu badaudela artikulo pilo bat eta bideo ere bai pilo bat ikusteko, baina denak jarraitzen dutela independentziaren helburuarekin. Gaur egun informazioa oso kutsatuta jasotzen dugu eta behar hori ikusten zen eta hutsune hori betetzea du helburu komunikabide honek. Eduki hau eta gain, gure berriakek 3 liburu argitaratu ditu, eta hau izan zen lehena, zapalkuntzatik askatasunera. Izenburua ikusita, ideia bat egiten dugun nondik nora doan, esan barruan, hemen bertan ditugula, independentziarako bidean herri batek garbi eduki behar ditun kontzeptuak azaltzen ditula, eta baita ere bide horretan herri batek eman beharreko urratsak. Bigarren argitarapena Asisko Urmenetaren eskutik etorri zitzaigun. Hau parodia satiriko bada, eta umorea erabiltzen du egoera politiko jakin bat edo herri baten egoera kritikatuz. Bai zapalduarena eta bai zapaltzailearen arteko harremana kritikatzen ditu, eta Robinson Crusoeren pertsonaia tiraka ostiral da eleberri honetan pertsonai nagusia, eta hasieran zapaldua eta asimilatua den pertsona poliki-poliki joaten da bere egoeraz jabetzen eta konfiantza hartzen askatasunera iritsi arte. Hemen Asiskok ideia batzuk ematen dizkigu, azaltzen digu Euskal Herrian jasotzen edo gertatzen ari zaigun egoera, asimilatzailea, eta pauta batzuk edo klabe batzuk ematen dizkigu ere desio dugun independentzia hori lortzeko. Hau da 3. liburua, Asisko Urmenetaren eskutik ere bai, eleberri grafikoa, eta hau argitaratu zuen gure berriakek Erroak argitaletxearekin eta Prefosta elkartearekin batera, Atarratzeko elkartearekin batera, elkarlanean. Novela grafiko bada baitare eta Euskadi saria jaso du. Novela honetan, edo eleberri honetan, Asisko Urmenetak esaten duen bezala, herri honek ahaztua izan duen pertsona bat ekartzen digu gogora, Agustin Xao, euskalduna, euskaltzalea, politikaria, ezkertiarra, feminista, eta gezurra badirudi ere herri honetan ahaztua izan dugu, eta berak ekarri digu gogora eta errekonozimendu bat egin dio pertsona honi. Bere biografia azaltzen digu liburuan, eta biografiarekin batera garai hartako Euskal Herriko egoera politikoa eta baita ere Europako beste herri batzuen egoera askatzailea garai hartan. Eta
eduki eta hauetaz gain, gaurko hitzaldia ere marko honen barruan sartzen da, eta orain bukatzeko gure berriak eta esan komunikabide hau lanean jarraitzen dula, eta lanean jarraitu beharko duela bere helburua lortua ikusi arte, hau da independentzia lortu arte. Eta gure berriak ekin bukatuz, aurkeztuko dizuet gaurko hitzaldia emango digun Ane Ablanedo, Iruñan sortua da bera, unibertsitateko irakaslea, bai Nafarroako unibertsitatean eta baita iparraldean, heziketa librean eta pedagogia berritzaileetan aditua da, eta gai hauek jorratzeko eskaintzen ditu jardunaldik eta formakuntzak, bai irakasle, guraso, taldetan, hezitzaile eta bar. Baiona eta Iruña artean bizi da, orduan ederki ezagutzen ditu herri honen bi errealitate gogorrak, eta berak esaten du askatasuna dela bizitzaren ardatza. Eta ildo honetatik ere hitz egingo digula uste dut hezkuntzaz. Eta, bueno, amaitzeko esan bere hitzaldia bukatu ondoren iukiko degula aukera galderak egiteko eta norbaitek zerbait esan nahi badu. Eta besterik gabe, zurea da hitza, Ane. Eskerrik asko, Jone. Eta eskerrik asko etorri zareten guztiei, arratsaldeon. Bueno, Jonek presentatu nau pixka bat, nire webunetik ateratako informazioa dela pentsatzen dut, eta pedagogia berritzaileetan eta aditua. Egia da bere momentuan hola jarri nuela, ala nintzela uste nuelako, baina egia da orain gehiago dudala nire burua antipedagogotzat. Ez naiz pedagogiaren batere aldekoa, baina gero hitzaldian zehar esplikatuko dizuet zergatik. Baina gehiago askatasunaren maitale naizen aldetik, pedagogiaren kontrakoa izan behar. Pedagogia egina dago, ongi jakinen duzuenez, pixkata hausnarketa egiten baldin baduzue behintzat, pedagogia egina dagola nolabait aurra bideratzeko. Eta norbait bideratzen duzunean, dirigitzen duzunean, berea ez den bidetik aldentzen ari zatzaizkio, eta zentzorretan ari zara bere askatasunaren kontra egiten, ez da, beraz. Askatasuna, egia da pixka bat hor, webunean ere ala jarri nuela, ez da, askatasuna ezarri dudala nire bizitzaren ardatz, iparrorratz gehiago ardatza asko esatea da, libre izatea ez da erresa, gehiago da utopia bat, gehiago da bide bat, gehiago da hori norabide bat, ez da, eta askatasunaren aldeko bilaketa horretan eta ardatz bilatu nahi horretan oso kontziente izan naiz, bestearen askatasuna bizik importantea dela, errespetatzea eta bar. Eta pixka ja sartuta gaurko gaian, esango dizuet, pixkat urduri ere banagola, ze gaur kontatuko dizkizuedanak dira urte askotako hausnarketen ondorioak, baina berriki nolabait lortu ditudanak, ezakit nola esan. Bilaketa horretan eta hausnarketa eta errealitatea zalantzan jartze horretan eta bar, joaiten zara gauza batzukola ikusten, ulertzen eta bar, eta nire bi bideak izan da noski askatasun pertsonala, jakina, ez? Eta hor, beti hausnarketa egiten duzu, zer mugatzen du zure askatasuna, nork, zergatik, eta hori dena. Noski, irakasle naizen aldetik ere bai, eta jendearekin lan egiten duan neurrian ere bai, besteen askatasun horretan noski saiatzen naiz, ez eskuak gehiegi sartzen. Baina beste esparru bat ere bada noski, eta euskalduna naizen aldetik, ezin naizela herri honetan behintzat, orain, libre izan, gure herria, menderatua delako, zapaldua delako, eta beraz, nire askatasuna maite dudalako, noski, eta herri baten kide naizen aldetik, independentzia hori, beraz, askatasun hori nola bilatu, bide horretan ere, egin izan ditut nire gogoetak, ez? Eta gaurko hitzaldian, pixka bat, saiatuko naizola sintetizatzen, azken aldi honetan nola iritsi naizen ikustera, ze harreman duten biek, noski, pertsona berarentzat dira, ez? Askatasuna eta bar, baina pixkat saiatu naiz heziketa librean eta ere nola ditua naizen, eta ze diferentzia dagoen pixkat heziketa librea eta heziketa liberatzailearen artean, iruditzen zaidalako behar bada herri honetan, edo beste tamaneri hemen gertatzen dira interesatzen zait, ez dela biziki ongi ulertu heziketa librea zer den, zeren eta libre izateko behar dituzu zirkunstantzia batzuk soziopolitikoak ere badirenak, eta horiek eduki ezean behar duzu
liberatu. Eta beraz, ezin duzu haur bat ezi, pentsatuta, askatasunean bizi garela eta besterik gabe egin behar duzula bermatu bere bide hori. Horan, gogoeta batzu dira, behar bada momenturen batean ez naiz oso fin edo zuzen edo zorrotz harituko, baina pixkat hori, ari naizelako nolabait primizian, hola kontatzen zuei hola gauza batzuk. Hori, eskerrik asko etortzeagatik, eskerrik asko noski antolatzaileei, gure berriaki, holako ekitaldiak antolatzeagatik, ez da inondik ere erresa holako gauzak entzutea, batez ere herriari dagozkionak, alde horretatik, eskerrik asko antolatzeagatik, eta neurri batean existitzeagatik, nolabait, zapalduak beti behar dituelako betaurreko bereziak, bere realitatea begiratzeko. Eta hor sartzen naiz nahi bali maduzue, gero helduko diodan ari batetik tiraka, esatea, gertatzen dena da, garai batean baino kamuflatuago eta ezkutukoago direla herri batentzat edo berdin zait pertsona batentzat estrukturalak eta egiturazkoak diren zapalkuntzak. Garai batean askoz ere erresago zen topatzean non genituen pixka gure kaiolaren ola barroteak, orain askoz ere kamuflatuago dago dena, eta beraz behar dugu askoz ere erneago ibili munduan eta bizitzan ikusteko benetan nondik ari zaizkigun pixka bat, eta nor ari zaigun pixka ziria sartzen, eta beraz, alde horretatik komunikabide bat egotea nolabait espiritu horretatik saiatzen dena nolabait albisteak irakurtzen edo eskaintzen, hori beti eskertzekoa da. Hitzaldiaren izenburua, behar bada seguro zuen artean irakasle asko bazaudetela eta behar bada pedagogoak eta dena, behar bada baten batek asmatu du edo identifikatu du, ez dela noski nik asmatua, liburu baten izenburua da, Paulo Freireren liburu baten izenburua da, Zapalduaren pedagogia. Omenaldi txiki batengatik egin nahi izan diotola keinu. Batez ere, bera, ez da bereziki nik gehien estimatzen dudan hola pedagogo bat, edo segitzen dudana, baina bada gauza bat, iruditzen zaidana sekulako aportazioa dela, bera asko arduratu zen nolabait helduen alfabetizazioaz, eta zentzu horretan eskola baten egitekoaz, eta da jende alfabetizatzea, irakurtzen eta idazten erakustea eta bera batez ere helduen mundu horretan ibili zen. Baina berak egin duen aportazioa, eta nik hortik hartu nahi izan diot izenburua da, pertsona bati irakurtzen, batez ere, idazten baino gehiago, idatzi ere bai, baina irakurtzen erakustea, dela bere realitatea irakurtzen erakustea. Hori, benetan, iruditzen zait, horrekin bakarrik baldin bazazte etxera, ni pozik gelituko naiz, alegia irakasle garen aldetik eta zenbateraino ematen dizkiegun gure aurrei, gure gaztei, klabeak beren realitatea irakurtzeko. Ari naiz jadanik bi ideia importante ematen, lehena, orain zapalkuntzak kamuflatuta daude, ez dira inerrez ikusten, bi, erakutsi behar diegu, gure aurrei, errealitatea zein den, eta nolakoa, eta non dagoen. Hortik, jarri naiz nolabait bide bat markatzen. Hori, alfabetizazioaren garrantzia edozein personarentzat da importantea, baina gu bezalako zapaldu batentzat bere biziko garrantzia du kontuak. Beraz, zapaldu garen neurrian, zapalkuntza mota askotakoak egoten aldira, eta bakoitzak, pentsatzot hemen zaudeten guztiak euskaldunak zaretela, baita nazionalki ere, esan edut ez bakarrik hizkuntzaz, eta beraz, zuentzat ere, niretzat bezala, behar bada garrantzitsuena izango da nazio zapalkuntza, baina ez bazinat ere, behar bada lagunduko dizue, beste zapalkuntza mota batzuekin. Gero sartuko naiz pixkat esatera nola, gure zapalkuntza ez den nola nahikoa, eta ez den ekiparatzen beste zapalkuntza mota batzuekin. Eta hori ez dela iraitzi kontu bat, baizik eta pixka bat, gauza batzuk aztertuta, hola dela, ez da? Baina zapaldu batentzat, nola bere bizitza doan, nolabait zapalkuntza hori gainditu behar horretan, berarentzat bere biziko garrantzia du kontu horrek. Eta gu, noski, euskal irakasleak baldin bagara, euskal hezitzaileak edo euskal helduak besterik gabe, ari gara haur zapalduekin lanean. Hori ez dugu ahaztu behar. Beraiek behar badaz dira konstiente. Noski, behar bada gu ere ez. Alde horretatik ere bai pedagogia hitza izenburuan jarri nahi izan nuen, ez bakarrik nolako pedagogia kakotxartean eman behar diegun aurrei zapaldu diren neurrian, baizik eta ze pedagogia egin behar dugun gure artean ere bai, hain zuzen ere gure realitatea horrelakoa dela ikusteko. Ze guretzat ere kamuflatua dago, omen dago gure realitate hori. Pedagogia hitzarena pixka bat esan dizuet, zergatik ez dudan gehiegi maite, iruditzen zaidalako pedagogiaren izenean askotan egiten dugula, kamuflatu guk ere bai, aurraren alako manipulatze bat.
Hau da, pedagogia erabiltzen dugu zertarako askotan. Nola, aurrak ez duen hori ikasi nahi, edo ez duen hori egin nahi, gu pedagogia berritzaileak erabiltzen ditugu eta motibatzeko. Baina azkenean, ari gara nolabait bere oinarrizko askatasun hori ukatzen, ari gatzaizkiolako bere bidetik nolabait aldentzen. Alde horretatik pedagogia bezala heziketa hitzari berdin esaten halko genioke, heziketa ere nolabait modu batean edo bestean hori ere delako. Da pertsona bat nolabait otzantzea edo domestikatzea, esango dizuet zergatik, hori ere bai, zergatik iruditzen zaidan horrela dela, modu agerikoago batean edo kamuflatuago batean ere bai. Berez heziketak ez luke zertan hori izan eta ez da toki guztietan horrela. Heziketa berez eta bere adierarik nolabait esan sanoenean edo ez dakit, guretzat ere aplikatu genezaken horretan, heziketa da belaunaldi zaharrago batek bere hurrengo belaunaldiei eskaintzen dien sozializazio prozesu bat, non aurrek ikasten duten komunitate horretan integratzeko beharrezkoak diren jakintzak, beharrezkoak diren jarrerak, beharrezkoak diren ritualak edo. Zentzu horretan ezik eta guztiak dira nolabait nola esan, erreproduktiboak, hau da, gizarte batek berez nahi izaten du edo komunitate batek berez nahi izaten du perpetuatu bere gizarte hori, eta beraz ematen ditu klabeak, hurrengo belaunaldiei, bere gizarte horrek segidezan bizitzen eta bizirauten nolabait, ez da. Kontua da beraz, ez da inbeste heziketa zer den edo nolakoa, eta baizik eta nolako gizartea dugun, nolako komunitate osatzen dugun, ikusteko, hau da, gure realitatea sanoa balitz, gure gizartea sanoa balitz, gure herria ongi balego, libre, sano eta bizirik, behar bada ez genuke hainbeste kezkatu behar nolako heziketari garen eskaintzen aurrei, zehariko ginateken eskaintzen hori xebera. Nola gure bitartez ezitzen dugun, gure klabeak horiek lirateke eta behar bada litzateke hain importantea pixkat heziketa nolabait esan nolakoa den, ez da? Gure gizarte honetan, gizarte hitza erabiltzen dudanean ez dut erabiltzen herriaren ordezko bezala, baizik eta ari naiz nolabait gure gizarte okzidentala edo izendatzen, bai? Beraz, gure gizarte okzidental honetan eta dituen baloreekin eta dituen klabeekin eta gure herri menderatu honetan, hau da, gure herria botere konkretu eta zehatz eta abizenak dituzten batzuk daukate nolabait menderatua. Beraz, botere horrek guretzat gizarte okzidental garen neurrian eta herri menderatu garen neurrian behar du izan gaitezela oso sumiso, oso hotzan, oso obeditzaile eta gainera iruditu behar zaigu nolabait askatasunean bizi garela. Nolabait, beraz, nola olako gizartea garen eta olako herria garen nolabait edo ola gauzkaten eta ola gauden, oso erne egon behar dugu zerari garen erreproduzitzen, zeren eta besterik gabe erreproduzitzen baldin badugu gure heziketa, ari garena da, perpetuatzen eredu hori. Hau da, perfil psikologiko oso konkretu bat sortzen duen heziketa, nolabait. Heziketak hemen, esan nahi dut, Euskal Herrian, edo berdin zaite Frantzian, edo Alemanian eta nolabait, hola da, baina gainera gure herrian, horrek badu gainera beste helburu bat, eta da, gu izan gaitezela, are gehiago mendeko, eta are gehiago sumiso, eta are gehiago hotzan, nolabait. Gero beste puntualizazio bat ere bai, heziketa hitza erabiltzen dudanean, naiz eta gero zentratuko naiz gehiago nahi bali maduzu eskola edo ikastola edo ikastetxeen hola pixka konfigurazioan, baina ez naiz ari hainbeste hori, eskola munduaz bakarrik, baizik eta pixka bat aurrentzat daukagun heziketa orokor horri buruz. Hau da, krianzaren zentzuare hor sartzen dut, ze ikusiko dugunez, edo saiatuko naizenez esplikatzen, ume bat libre izateko, pertsona bat libre izateko, behar du karakterialki ere gai izan askatasunean bizitzeko. Eta karakterialki nola koak garen, edo ze gaitasun dugun eta zein ezintasun ditugun, edo ze zailtasun, hori dena hortzaroan gertatzen da. Eta beraz ez da bakarrik eskola, baizik eta nolako hasiera eskaintzen zaigun toki batean izan gaitezen libreago edo mendekoago, bai? Puntualizazio importante bat. Bueno, beraz, olako heziketa bat alegia helburu duena pertsona hotzanak sortzea,
eta nik konbentzituta nago hori dela oraingo heziketaren helburua, eta helburua ez balitz, pentsa, demagun niri zaidala iruditzen helburua deni, baina desde luego produktua bai, da perfil psikologiko sumiso eta mendekotasunerako joera duena sortzea, hori da heziketaren nolabait helburua, gaur eta hemen ezagutzen dugun bezala, eta eraginkorra izateko behar du hasi prozesu hori oso txikia garenean, haurtzaroan. Haurtzaroa oso garai delikatua da, aurrek, eta guk aurrak izan ginenean, badituztelako ezaugarri batzuk, edo beren bizitzak dauzka ezaugarri batzuk, oso nolabait oso vulnerable egiten duena pixka bat, bere barnean eskua sartu ahal izateko. Haurtzaroan, biologikoki mendeko gara, ez da subordinazio oraindik politiko bat, baina heldu batekiko harremanean mendeko gara, eta beraz, zenbateraino heldu horrek errespetatzen duen txikia bada ere, txikia garenean, askatasunean bizitzeko dugun gaitasun hori, edo zenbateraino hasieratik beretik ezartzen digun eredu oso direktibo bat nahi duena, pixka bat egin dezagun bere bidea eta zainbeste gurea eta bar, hor dago sekulako garrantzia duen kontua, eta nolabait, haurtzaroan hasten baldin bagara, heldu aur harreman asimetriko eta direktibo bat ezartzen, eta gainera horrek denboran irauten baldin badu, eta ez baldin bada gure erabakimena nolabait kasik bat ere errespetatzen, sentitzen gaituztelako oso txiki garela eta ez garela kasik deustarako gai, hor ari gara jadanik ezartzen eta implantatzen nolabait, eta ereiten jadanik mendeko estruktural nolabait bilakatu gaitezen hazia. Hau da, pentsatu behar dugu, nolabait, pertsonak, hau nosi kontu ideologikoa da eta politikoa da, hori norberak egin behar du bera hausnarketa, baina pentsatu behar dugu, benetan pertsonak libre garen edo ez garen, zentzu existentzial batean nahi baldin baduzue. Pentsatzen baldin badugu pertsonak ez garela libre, ari gara onartzen, gatibu izateko jaio garela, eta beraz behar dugula mandatari bat egingo duena, egingo diguna pixka bat hori, bideratu eta agindu eta gidatu eta hori dena. Nola nik hori ez dudan inondik ere pentsatzen, jakina, pentsatzeu zuek ez da ere, pentsatu behar dugu aurrak hasieratik direla gai, nolabait, askatasunean bizitzeko. Noski esango duzu ez astakeri esaten ari den, ez? Aur bat ez da bakarri bizitzen al, ez da benetan libre bizitzeko gai, ze berriro esango dut, harreman oso asimetriko batean bizi da helduekin eta hori dena. Noski baina beti txiki garenean ere badago zerbait erabaki dezakeguna libreki. Eta gakoa, heziketa on baten gakoa litzateke, hain zuzen ere aurrak libreki erabaki eta kudeatu dezaken hori, kudeatu dezan ustea, nolabait. Hain zuzen ere libre garelako. 2 hilabeteko aur batek erabaki ditzake gauzak, erabaki dezake, noiz nahi duen besotan adibidez, edo noiz nahi duen amaren bularra hartu. Erabaki dezake, kontzientzia minimo batekin, eta ardura minimo batekin nolabait. Bueno, gakoa hor, askatasuna errespetatu edo ez errespetatu, litzateke hori ematen diogun edo ez diogun ematen. Beira hor ze kontu txikian, ari garen jadanik adierazten, zeharka bada ere, pertsona bati, ea erabakiak bere bizitzari buruzkoak eta bere bizitzan inportantzia duten erabakiak ea nork hartzen dituen. Berak edo beste batek. Eta orain behar bada beste eredu batzuk ari dira jadanik nolabait implantatzen eta hau pixka bat eredu direktiboagoa dena pixkatari da gehiago kuestionatzen, baina duela oso gutxi arte argi dakigu adibidez kasu horretan zer egiten zuen helduak, ez? Azkenean, nolabait, heziketa da adiestramendu bat nolabait egiten zaiona pertsonari, hain zuzen ere ikas dezan, bera ez dela bere bizitzaren gidaria, ez dela bere bizitzaren jabea, ez dela bera erabakitzen duena bere bizitzan ze pauso eta ze urrats egin, baizik eta beti beharko duela kanpotik etortzen zaizkion gauzei eta erantzun eskatzen zaiona emanez, nolabait. Modu batean edo bestean, gradu handiago edo apalago batean, heziketak nolabait hemen hori du helburu. Gero izango dugu noski denbora, nahi baldin baduzue, horri erantzuteko eta bar.
pixkat eskolan nahi bali moduzu gehiago zentratuta, ez hainbeste hasiera kontuetan, ez da behar bada gaurko hitzaldiaren gaia, eta hor sartu gintezke oso luze, baina eskolan gertatzen den horretan gehiago zentratuta, zer egiten du eskola batek? Eskola hitza esaten duanean da pixkat instituzioaren izena bezala, eskola de eskuela. Baina, izan daiteke instituto, kolegio, ikastola, eskola libre, ez dakit, eskola libretan pentsatzen dut ez dela horrelako horik egin nahi behintzat. Baina, zer egiten du? Adiestratzen du. Hori oso importantea da, ze eskolak egiten duen nolabait mina, nahi bali maduzuek gizakiaren gan eragin nahi duen min hori edo eziketak eragin nahi duen min hori, egiten du ez esplizituak diren elementuen bitartez. Eta are gutxiago orain gauzak aldatu direla pila bat, eta eskolak ez direla garai batean bezain bortitzak eta zakizer. Eskolak egiten du hori dena implizituak diren gauzen bitartez eta elementuen bitartez. Hau da, eskolaren definitzaileak diren gauza askoren bitartez. Eta horregatik nola horri ez diogun arretarik ematen, segitzen du egiten, ez? Baina adibidez ezagitu hartu zareten, zenbateraino eskola batek adiestratzen duen ordutegietan, zenbat urtez ordutegi bat segitu behar da. Eta behar bada egingo duzu lotura gizarte mota batekin eta barez, ez da denbora galdu behar. Hori da kriston krimena, eskolan ezin da denbora galdu. Nik ere zut denbora galdu nahi izaten, kontua da zeri esaten diogun denbora galtzea. Plazerrean egotea, behar bada zure gauzetan eta hori denbora galtzea. Da behar duzu, produktibo izan, ordutegi batzuk segitu, gauzak azkar egin behar dira. Eta hori ez dugu kuestionatzen. Jende aktiboa izan behar da, ez da pasibo izan behar. Noski, zer den pasibo izatea, ez da, baina ez alda pasibo izatea batzutan, ni nire kolegioko ikasleen artean hori ikusten dut, batzutan pasibo izatea dela erresistentzia modu bat. Nor naiz ni hor aktibo izan daitezen entxeatzeko, ez? Esan dut, adiestratzen du modu batzutan, eta hori da urtetako zera, eta joaten da hor, izakera konkretu bat sortzen, ez? Noski, dominatzailearen balio eta sinesmenak transmititzen dira, gainera egiak balira bezala, subjetiboa diren gauzak ematen dira objetiboa balira bezala. Ez da denborarik ematen, gainera nolabait kakotzen artean esango dut politika sartzeko, hau baino politikoa horik ez dago, baina ez zaio denborarik ematen pertsona ohartu dadin gauzetaz, eta pixkat eta zentzu horretan politikarekin topo egin dezan, ez? Gauzak transmititzen dira, hau ikasi behar eta bar, eta ordena kurrikulun ezkutuko horretan, nahi bali maduzue. Ze hor begira, ari naiz adiaz ordutegiak eta gauzak azkar egitea tola, eskola askoren zera da. Askotan eskola oso berritzaileak diren horietan ere hori ez da aldatu. Eta horren bitartez egiten du eskolak gauza asko. Eskolak egiten ditu gauza itxusi horiek, inork kuestionatzen ez dituen gauza horien bitartez. Hain zuzen ere, eskolaren definitzaile bezala konsideratzen diren horien bitartez. Noski, botere tresna bada, ezik eta gaur egun botere tresna bada, nolabait boterea beti erekotzeko. Hori, adibidez, duela 50 urteko Espainiako eskola olakoa zela, inork ez du zalantzarik. Kontua da, hori aldatu den edo ez. Sakon-sakonean aldatu da edo itxuran aldatu da. Hori norberak erantzun dezala. Nik uste dut gehiago aldatu dela itxuran. Zergatik beste garai batean bizi garelako eta garai bateko moduak behar bada ez lirateke horren zera irensgarria guretzat. Eta orain kamuflatzen da pixka bat itxura aldatzen du eta benga, tragatzen du. Eskolak dira normalizazio zentroak, uniformizatzaileak, kontrol mekanismoak naturalizatzen ditu. Kontrol mekanismo pila bat erabiltzen ditu eskolak. Azterketak egitea, hori, ezakit hori ere, orain gainera adibidez ebaluazioaren inguruan, eta bada jendea, norberak egin dezala, bere autoebaluazioa, eta barkatu, norbait kalifikatzea, hori polizia lana da, eta gutxienez egin behar balein badu egin dezala irakasleak, ez nik ez dut, baina esan edut, kontrol mekanismo asko ditu, naturalizatua daudenak, normalak egiten zaizkiguna gure begietara, eta hori oso kultura konkretu baten tresnak dira, kuestionatu beharko genituzkenak, errotik. Azkenean, aurra joaten dira patroi batzuk eta konportamendu pauta batzuk barneratzen normalak balira bezala. Zen neurri batean normalak dira, ohikoak direlako. Eta egia da, gure komunitate heldu horretan integratzeko beharrezkoak direla. Kontua da, noski joaten garela perpetuatzen, eredu hori, eta azkenean joaten gara sortzen, nolabait esan, belaunaldi, gu bezain
eta barkatu idazuela espresioa, lehen pertsonan hitz egiten dut, eskasak azkenean, oso mendekoak, oso behar dugunak norbait esango diguna etengabe zer egin, nola egin, noiz egin, norekin, zenbat denboraz, oso bideratuak gaude, oso sozioregulatuta gaude. Ez dugu gure buruaren jabetza, nolabait. Askotan ikasi dugulako txikitatik, guregan konektatuta egon beharrean, eta gure desio eta beharren arabera bidea egin ordez, ikasten dugu beste baten gustua egiten, eta beste batek guretzat prestatua duen bide horri ekiten. Eta arrakasta horri esaten zaio. Nolabait. Bai. Noski, hau dena esplizitu egitea ja sekulako ariketa politikoa da, ze ari gara nolabait desen maskaratzen, eskolarik kendu behar dizkiogu dituen mekanismo ezkutuko horiek, hain zuzen ere, ikusi ahal izan ditzagun, eta behin ikusita, bakoitzak jakin dezala, zer egin dezaken guzti horrekin, ez? Lehenago esaten nion Joneri, uste dut zuri esaten izula, berak unibertsitate irakasle bezala presentatu nau, bigarren hezkuntzan ere ari naiz, eta egia esan, iruditzen zait, hor egin ditu dela urte batzuk, beti iruditu zait, zerbait egiten alnuela, edo ez dakit beste modu batzuk behar bada inkorporatu, eta ez dakit, banuela zerbait aportatzeko, ez? Instituto horietara joaten diren gaztei, eta bar. Eta niri orain, adiez, hori dena agortzen ari zait. Hain ikusten dut garbi zer dagoen hor, iritsi dela momentu bat, non sentitzen dudan, min egiten diodalan ere buruari horrelako zera batean nolabait esan kolaboratzen, ez? Eta hau esate dizuet, konfidentzia bezala, ateratzen naizela, egunero kasi tripako minez. Baina duela 10 urte zitzaidan pasatzen. Esan nahi dut, eta gauza berak ikusten dituen, ez? Bueno, beraz, heziketa hori noski dominatzaileari, botere itxusia duen horri komeni zaio, autoritarioari, gu hor gaude irakasleak gara, hezitzaileak gara, aurrekin dabiltzan helduak gara, eta batzutan hori dena erreproduzitzen dugu jakin gabe noren agente garen. Hau da, guk horrela egiten baldin badugu, eta guri eskatzen dizkiguten gauzak egiten baldin baditugu askotan, batzutan ez garelako hartzen, zezan ari garen, eta ezin dugulako bestela egin. Ez dugu egiten, nolabait, sistema horri, sistema autoritario itxusi eta bezatzaile horri, edo horren agente izateagatik. Guri ez zaigu interesatzen olako heziketa bat, pertsona bezala hori ez zaigu atera interesatzen. Guk egiten dugu, erreproduzitzen dugu besterik gabe, iruditzen zaigulako hori dela heziketa, oso naturalizatua dugu hori dela, beti izan delako horrela, gu ere horren produktu garelako, baita ere pasatzen zaigu, ez zaigula iruditzen hain garrantzitsua denik, edo, badena pasa gara hortik, eta hain gaizki ere ez zaigu joan, edo, hain gaizki ere ez, baina segitzen dugu oso gizarte eskasa izaten. Desde luego, bat ere librea. Hori da kontua. Eta pentsatze dut, askatasuna maite baldin baduzu, eta hemen baldin bazaudete pentsatze dut ala dela, askatasunaren maitale batentzat behar duela ambizio bezala izan, libre izatea, eta libreki bizi, alik eta gehien behintzat, ez? Baina ez zaigu iruditzen hainbeste denik, edo, bero egingo du bere bidea, eta egia da denok egin dugu, bide bat, hortik kanpora ere bai. Baina ez du esan nahi, ez dugunik beste ambizio bat ukaiten alez. Eta gero, galdu dugu konfiantza gugan, hau da, gure heziketaren helburua izan da, hain zuzen ere, gure buruaren ganako konfiantza hori galeraztea, eta pentsatzea beti norbaitek esango digula, hori zer egin, norbaitek esango digula ongi egin dugun edo ez, ezakit, beste batek jartze dituela galderak eta guk erantzunak, en fin, hor bat dira gauza asko, baina konfiantza galduarazen digute nolabait gugan, eta noski gure buruarengan konfiantzarik ez baldin badugu, pentsatzen dugu gure aurroiei ere, gure aurroiek bideratu behar ditugula, zeren bideratu ezean ez dutela jakingo zer egin. Bueno, noski, ez zaigu interesatzen heziketa hori, garbi dago, behintzat hain garbi eta hain krudel ikusita, eta ez, behar bada ez aretea doz egongo, eta ez duzu ezertan ere, nik kontatzen dizkizuet nire egiak, baina zuek zuenak izango dituzue, baina ez zaizuela pentsatu mesedez, esaten dudanik hau dena ardura gabekeriaz. Esaten baldin badut, esaten dut asko hausnarketa handiak eginda, eta nire egia behintzat hori da. Eta esaten dut, esango nuke hemen, eta dozin tokitan. Ez da, ze hori batzutan nola pixkat provokatzaile fama da dudan, esan izan zait hori ez, pixkat, hori erresa da esaten, ez dakit erresa dozaila den, nik ala ikusten dut, ala dela ikusten dut benetan, eta sentitzen dut, eta ala bizitzen dut ez, irakaskontza. Orduan, ez zaigu interesatzen, noski, heziketa mota hori, eta orduan, noski nahi dugu aldatu, ez?
aldatu da heziketa? Nik ezagutzen dudan heziketa, behintzat ez da gehiegi aldatu. Egin dituen aldaketak dira kosmetikoak, makillajea da lehenago esan dudanagatik. Zergatik, instituzio guztiek, eta honek balio du eskolarentzat eta beste instituzio batentzat ere bai, instituzio guztiek nahi izatute biziraun, eta beraz, onartzen dituzte aldaketak, eta ongi etorria ematen diete baita ere aldaketei, baldin eta laguntzen badiete zera aldaketa horiek egokitzen denbora berrietara. Baina ez dute inoiz onartzen instituzio horren esentzia edo muinaren kontra doazen aldaketak. Noski, eskolak aldatu direla, formak aldatu dira, irakasleak gelan egoteko modu aldatu da, ezakik kurrikulun aldatu da, baina funtsean, esentzian, nik ez dut esango ez da nik aldatu, itxuran, asko, baina ez ote da, hain zuzen ere, erresago aurrak irentsi dezan, irentsi beharrekoa. Ulertu zuen, garai batean, zuk norbait otzandu behar duzunean, edo nolabait, manipulazioa, pixkat hitz itxusi guzti horiek berdinak dira, aldatzen alda nolabait graduazioa, baina denetan behar da violentzia erabili. Zu norbait otzandu nahi duzunean, zurera eraman nahi duzunean, bere haukatuz, ari zara modu esplizitu edo implizitu batean violentzia bat erabiliz. Pertsona bat doblegatzeko behar duzu violentzia erabili. Eta noski, violentzia hori esplizitoa balitz, ez litzateke irensgarria. Orain ez dago olako violentzia esplizitorik, orain dago pixka kamuflatuago. Baina norbait atera nahi duzunean bere bidetik zeurera ekartzeko, hori manipulazioa da, eta beraz hori maila batean da, pertsona bat den zera buztin horretan modelatzea, eta hori gauza itxusia da, ez? Zergatik pasatzen da dibidez nerabeekin, institutoetan, eta esaten, nerabeak edo berdin zaite edo guraso bezala, nerabeak, eta egia da nerabea dira. Ni gaur 5 artego naiz beraiekin, eta nago, onaino, nerabetaz. Baina, ez alda zailago batzutan nerabeekiko lana, jadanik ez dutelako, edo erresistentzia gehiago jartzen dutelako. Erresago da manipulatzea 3 urteko hor bat. 15 urteko bat baino. Azteko indar gehiago duelako, zure kontra egiten alduelako. Ez uzulako hain errez manejatzen al. Ez? Baina forma berdina da. Gu nahiko genuke nerabe horiekin berdin egin txikiekin egiten dugun bezala. Kontua da, errebelatzen zirela eta, fin hori dena. Guk beraz, ze heziketa behar dugu, berela iritsiko naiz pixkat guk euskaldun bezala noski ze heziketa behar dugu, Eta ja hasiko naiz berehala, zeren eta guk behar dugun heziketa pertsona bezala da heziketa libre bat. Edo askatasunaren printzipio inkuestionablean oinarritua dagoen heziketa bat. Hau da, heziketa ez den heziketa bat. Heziketa baldin bada askatasunaren kontra dagoelako lehenago pedagogiari buruz esan dudanaren arrazoi berdinekingatik, ez da? Heziketa ez den heziketa bat, da librea. Hau da, nik akonpainatu dezaketa hor bat, akonpainatu dezaketan bezala beste heldu bat, eta lagunduko diot ezin duen horretan, txikia delako, eta oraindik ez dituelako behar bada erdietxi gaitasun asko, baina berak kudeatu dezaken horretan, bera librea da. Bai? Hori da, nolabait heziketa librea. Hau da, heziketa ez den, heziketa ez, hori beste titulo interesgarri bat behar bada. Horan, lehen gauza irakasle batek, edo hezitzaile batek, edo heldu batek, edo ama izan nahi duen batek, edo berdin zait, beste pertsona batekin izan behar duen, edo egon behar duen pertsona batek bere buruari galdetu beharko lioken lehen gauza da, zertarako ezi. Ni zertarako ari naiz pertsona bat ez den. Nere komenientziara erakartzeko, nere komenientziarako bilakatu dadin, edo bera libre izan dadin. Hori da, beti. Eta egiten dituzuen edozein interbentziotan, edo egiten dituzuen edozein, eraman zazuela beti ere galdera hori iparrorratz bezala. Hau da, zuek egiten ari zaretena, izaten ari da zerbait, zuen ondoko pertsona hori libreago izan dadin, edo ez, edo menos libre izan dadin. Hori da, heziketak gaur ulertzen dugun bezala da, menos libre izateko. Eta gu behar bada, egin dezakeguna da, libreago izateko. Gero sartuko nahi zen bezala, behar bada, euskal irakasle garen neurrian,
behar bada behar dizkiegulako gauza batzuetan, edo behar dugulako behar bada gauza batzuetan nola interbenitu, hain zuzen ere nahi dugulako libreago izan daitezela. Eta behar bada hor eskua esartzea, hainbat errealitate erakusteko momentuan eta bar, hariko ginateke behar bada ahalbidetzen ez daitezela izan libre. Euskaldun bezala ari naiz, eta ari naiz nahi bali mauze pixkate aurreratzen. Beraz, pixka bat, heziketa librea hori litzateke, nolabait, askatasuna printzipio bezala, bizitzaren printzipio bezala, eta esatea, ume txiki horrek ere badu askatasunaren tresna hori erabiltzeko gaitasuna, eta nik egin dezakedana da, heldu bezala lagundu ezin duen horretan, baina segi dezala trebatzen askatasunaren erabilera horretan. Ze askatasuna gero nahi izaten dugu heldua garenean libre bilakatu, baina ja orduan oso atrofiatuta dugu gaitasun hori, askatasunean bizitzeko tresna horren erabilera ja oso kaltetua dugu, ez zaigulako utzi. Hau da, askatasuna da gauza bat ikasten dena egiten. Eta hori txikitatik utzi behar diegu aurrei libre. Noski, libre zer den, ez den, hori norberak ikusten du, baina libre litzateke nire uste xumean, eta definizio asko probatuta gero, libre izatea da errealitate beti mugatu batean. Hau da, mugak beti daude. Gure aspirazioetan dago, askatasuna baldin badugu, izango da la leche, izango da paradisua, ingo dut nahi dudana, baina hori da oso urrun gaudelako askatasunaren kontzeptu horretatik, eta baina berez, askatasuna da, errealitate beti mugatu batean, beti egongo da beste bat mugatuko gaituena, beti egongo dira gure barne muga batzuk, eta bar, baina hor arduraz eta libreki gauzak erabaki ahal izatea. Erabaki horrek ekarriko digun ondorioaz kontziente garela, eta erabaki horrek ekartzen aldigun erabaki horrek suposatzen duen arduraren jakitun garela ere bai, ez? Hori litzateke aurrekin ongi egoteko moduaren oinarria, ez aurrekin bakarrik pertsonekin, bai? Baina nola, heziketaz ari garen, nola bait? Beraz, ez litzateke helduen interferentziarik egin behar, ez dugulako bideratu behar ezertara, bera bilakatuko da nahi duen hori, berak bilatuko du zertarako etorria den bizitza honetara, zertan den trebea, zer gustatzen zaion, eta bide hori egiten lagunduko diogu. Hori baino ambizio ezakit handiagorik ez dago bizitzan, ez? Norbaitek bere bidea aurkitzea. Orduan, aurrek eskubidea dute, erabakitzeko zer ikasi nahi duten, zer izan nahi duten, noiz ikasi nahi duten, norekin, zertan, zein momentutan, hori dena. Eta hori ez ustea da, nolabait autoritarismo kamuflatua, ez da? Heziketa librea badu, nolabait batzuen begietara, badu halako arazo bat, eta da, iruditzen zaigula, librea baldin bada, ez duela ez kondizionamendurik, eta ez duela mugarik, ez? Eta hori da, heziketa libreari batzutan, guraso bezala edo eskola bezala, pasatzen zaizkien, gauza txarrak nola baitez, hori ongi ez ulertzea. Mugak beti daude, eta aurrak direnean behar bada ez dakite oraindik beren buruari muga bat jartzen, eta beraz helduari dagokio muga hori jartzea, baina muga horrek ez du askatasuna eragozten, ahalbidetu baizik. Bai, hori alde batetik, eta beste disfuntzionalitate bat daukagun askatasunarekin da, batzutan iruditzen zaigula ezin dela kondizionatu. Edozein gauza, edozein erreferentzia ematen baldin badugu, edo ezakit, ja kondizionamendua baldin badago, ez dagoela askatasunik. Eta hori ere, nahiko askatasunaren kontzeptutik oso urrun gauden seinale. Kondizionamendua inevitablea da. Elkarrekin bizi gara, bakoitza den bezalakoa da, eta ari gara hori defendatzen, ez, bakoitza esan dadila den bezalakoa, baina horrek berak eramaten gaitu elkar eragitera, elkar kondizionatzera zentzurik onenean. Zer esanik ez, klimak, kulturak eta denak baldintzatzen gaitu, kondizionatzen gaitu, baina horrek denak ez du eragozten gure askatasuna. Gure askatasuna eragozten duten mugak dira, ezartzen zaizkigunak, instruktiboki, utz diezaiogun izateari benetan garen hori. Hor sartzen gara noski, bero, sakonki helduko diodan besteari horretara, ez da, eta da Euskaldun bezala, adibidez, daukagun kondizionamendu txipia, ironikoki diot, dela, hain zuzen ere, ezarria dagola, gu Euskaldun nazionalki izateari, utzi ezaiogun jarria, eta beraz horrek ez du inondik ere albidetzen gure askatasuna, ez? Jakina muga horiek eta kondizionamendu horiek kendu behar dizkiogula, errealitateari libre izateko, baina ez edozein kondizionamendu eta ez edozein muga. Orduan, heziketa libreak pentsatzen du,
Heziketa libreari buruz ari naiz, baina ez hainbeste eskola libretaz, ikastola batek ere izaten aldu, noski eta hala beharko luke. Helburu bezala izan heziketa librea. Ze heziketa askatasunaren printzipiopean edo printzipioan oinarritzen ez den heziketa niretzat ez du nire inongo oniritzirik behintzat, Ja, heziketa librearen printzipioetako bat litzateke beraz helduen interferentziarik eza edo interbentziorik eza eta nik hori apoiatzen dut. Noski, ze pasatzen da? Lehenago aipatu duan gauza bati berriro helduko diot, eta da, errealitatea balitz sanoa, errealitatea balitz den bezalakoa, baina agerian egingo balu dena eta bar, aurrak berez topatuko luke realitate hori, guk erakutsi behar izan gabe nolabait topatuko luke, eta beraz hor, egia litzateke benetan helduen esku hartzerik gabe, aurrak topatuko lukela, baita bere zapalkuntza ere, nolabait. Ze pasatzen da? Lehenago esan dudana, oso kamuflatuta gaudela, oso kamuflatuta dagoela gure gaineko zapalkuntza hori, oso kamuflatuta dagoela gure gaineko violentzia hori, eta behar bada guk erakutsi ezean, aurrek, behar bada ez dutela topatzen. Hori da kontua arduan, librea, edo askatasunezkoa, edo askatasunaren printzipiopean oinarritua izan nahi duen heziketak, beharko du erakutsi zapalkuntza egoera bat. Bestela ari gara, nahi edo nahi ez, gure mendekotasuna, nahi duen botere dominatzaile horri mesede egiten. Hori da kontua, eta hori litzateke pixka bat, nik gaur zuei transmititu nahi dizuetan egiarik handiena ez. Hau da, jarrera ez direktiboa hartzen dugunean erabat, eta iruditzen zait, jarrera ez direktibo hori nik hemen esango dudan mailan alegia adibidez Euskal Herriari pasatzen zaionaren inguruko informazioa ematea eta hori dena, jarrera ez direktibo hori esango nuke gure herriko eskola gehienek eta ikastolak gehienek egiten dutela. Eta nolabait egiten ari garena da, guk interbenitu ezean, ari gatzaizkio gure menderatzaileari, ari gatzaizkio guzten, egin dezan gure aurren heziketa soziopolitikoa. Hau da, guk ez baldin badiegu erakusten zapalkuntza, horrek ez du esan nahi, berak pentsatuko du errealitatea dela, ez dakit, demokratikoa, askatasunezkoa, eta zaki zer. Hau da, neutraltasuna heziketan ez da existitzen, are gutxiago zapalkuntza egoeretan, eta guk interbenitu ezean, guk erakutsi ezean, ari gara, nolabait, hori, borteretsuari eta gure menderatzaileari komeni zaion errealitate bat erakusten. Orain arte kasik ez dut aipatu, ari naiz boteretsua, ez dakit, gure menderatzailea, nik garbi, ari naiz gure euskaldun garen neurrian, gure zapaltzaile gorena eta bakarra den Espainia eta Frantziako botereari buruz ari naiz. Berriro diot, diskurso honek balioko luke beste zapulkuntza mota batentzat. Berdin. Azken aldi honetan irakurtzen ari naiz artikulu asko pixkat heziketa libertarioari buruz, adibidez, anarkisten heziketa eta bar, eta pentsa zeurrun egon naiteke nahi bali maduzu ideologia horretatik, baina azkenean kontzeptu asko eta asko berdinak dira, ze zapalkuntza bakoitzak ikusten du zein duen. Kontua da, guri tokatu zaigula, pertsona bati, eta hau, hola da, pertsona bati gertatu dakiokeen zapalkuntzarik handiena. Eta da, bizitzea herri ukatu batean, herri zapaldu batean eta kultura ukatu batean. Ez da iritzi kontu batek, gero ongi, saiatuko naiz behintzat ongi argudiatzen. Guk zapalkuntza goren hori dugu, eta gero beste batzuk ere bai. Bat sentitu daiteke zapalduta, eta ongi da, langile bezala, edo gizarte kapitalista batean bizi garelako, edo emakume bezala, eta esan dut, eta hola da. Baina, gu aipatzen ari garen zapalkuntza mota hori ez da parekatzen ahal, eta hori berriro diot, ez da nik esaten dudan zerbait, ez da nire iritzi bat, hori onuk berak errekonozitutako kontua da. Hau da, autodeterminazio eskubidea ukatua duen herri batek, dena ukatua du. Baina hori pixkat geroago sartuko naiz. Bueno, edo oraintxe, nahi bali maduzue. Hau da, zergatik esaten dugu, guk eta onuk adibidez esaten duenean autodeterminazio eskubidea dela giza eskubideetan lehena eta gainerako guztien baldintza. Hori niri kosta egin zitzaidan bere momentuan ulertzea, jakin nuenean esan nuen, ongi dago, baina ulertu ez nuen ulertzen, ez? Nola izan zitekeen
autodeterminazioa, ez dakit beste zapalkuntza ustez personalagoak eta sozialagoak eta zakiz zer diren beste zapalkuntza batzu baino importanteagoak, ez? Pixkat hori. Baina denborarekin ohartu naiz eta hor ere hausnarketa eta pixka bat hola egiten, nola pertsonak gizaki sozialak gara, ezin gara bakarrik bizi. Harremanean hazten gara, harremanean bizitzen gara eta komunitateak osatzen ditugu, ez? Komunitate horiek herriak dira. Soziologikoki ukaezina den fenomenoa da herrien existentzia. Herrietan biltzen da jendea, herri bakoitza bizi da lurralde batean, hizkuntza batekin, eta hori da, berriro diot, soziologikoki ukaezina den egitate bat, bakarrik ukatzen dute, noski, menderatzaileek, adioz Espainiak hori ukatzen du. Punto, ez? Euskal Herria ez da existitzen, eta hor bukatu da dena, ez? Baina herriak existitzen dira, gurea Euskal Herria da, eta nolabait herri bat bere lurraldean libre, kanpoko herri baten presentziarik gabe, kanpoko herri baten inbasiorik gabe, pixkat fenomeno hori zaintzen duen eskubidea, nolabait da autodeterminazioa. Hau da, eskubideak nolabait izendatzen dira eta jasotzen dira arriskua dagoenean. Herri bat bere lurraldean bizi ahalko balitz libre, inongo mehatxurik gabe inorena, inon ez legoke jasoa hori. Ez? Guk ez bagenu arriskurik, ezakik gertadakigukela norbaitek gure kartera lapurtzea, seguro ez legokela inongo zerrendetan aipatua, norbaitek lapurtzen baldin badizu, ezak zer, eskubidea duzu, lokesea. Ez? Baina jasoa baldin badago da, badirelako herri batzuk, inbasoreak direnak, hau da, imperialismoa tamalez existitzen da. Eta, noski, herriak ez dira gauza abstraktuak, hori da menderatzaileari komeni zaion zera bat, ez? Herria da gauza bat, nazioa da gauza bat, baina gero pertsonak daude, ez? Eta ematen du Euskal Herria inbaditua egotea, konkistatua, okupatua egotea, dela herriari pasatzen zaion zerbait, baina nola herria ez garen gu, esango jazu zer den herria, ez? Herria osatzen dute pertsonek. Eta nolabait, herriak egiten ditu pertsonak. Hau da, gu pertsona bezala garatzen gara herri batean, bizi gara herri batean, kultura batean, hori ukatua dagoenean, beste bat ez ezaguna ahaztu, violentziaz, eta ezagutzen aldu zuen bortxarik handienarekin sartzen denean, beste baten herrian konkistatzeko eta herri hori suntsitzeko helburuarekin, esango jazu ez eskubide gelitzen zaion herri horretako pertsona bati. Dena ukatua dago. Hori da kontua eta oran onuk jasoa du, errekonozitua du bere kartan, bere giza, oinarrizko giza eskubideen kartan, lehena dela. Eta gainerako guztien baldintza, autodeterminazio eskubidea indarrean egotea. Autodeterminazioa ukatua duen herri batek ez du eskubiderik. Guk euskaldun bezala ez dugu eskubiderik. Ditugun eskubide guztiak dira, barkatuko jazue, espainol bezala edo frantses bezala. Hola da, estatu batek ematen dizkizu eskubideak. Eta zure estatua ukatua dagoenean, euskaldun bezala, ez duzu eskubiderik, ez? Baina pixkat, ulertzeko nola kultura batek egiten baldin bagaitu, kultura baten baitan eta herri baten baitan garatzen baldin bagara pertsona bezala, hori ukatuka dagoenean, ez dago askatasun minimoena ere. Noski, gure menderakuntza oso zarra da, gu oso asimilatuta gaude, oso egokituta nahi baldin baduzue, eta iruditzen zaigu, bizitzen algarela, duintasun minimo batekin, hola, baten bati iruditzen altzaio baietz. Baina askatasunaren dimensio handi eta duintasunarekin zerikusia duen dimensio horretan galditzen baldin bagara pixka bat, ohartzen gara, hori litzatekela, eta hala da, guretzat lehen helburua askatasunez hasi nahi baldin badugu, eta hori dena. Horan, zapaldu batek behar duen heziketa libre horretan, eta orain pixka bat ahaztutan ebali moduzue pixka euskaldunen ezaugarri hori, gero itzuliko naizelako, azkenean behar du izan emanzipatzailea, eman behar ditu klabeak gure zapalkuntzak non diren eta nork gauzatzen dituen erakusteko, jakin behar dugu botereari komeni zaion diskurso horretan beti sartzen ikusteko zenbateraino erabiltzen dituen kontzeptuak bere komenientziarako eta ez gure komenientziarako. Adibidez, violentzia hitza zenbat ze itxusi aipatzen den, baina noski bakarrik botere
dominatzaile horren kontra egiten den violentzia da kriminalizatzen dena, ez? Beste batzuk ez dira kriminalizatzen. Edo demokraziari buruz, hau betez mintzatzen diren Espainia eta Frantziako eziketan, eta pixka bat, eta guk hori dena hor arreta jarri gabe, hori transmititzen baldin badugu, bari gara sekulako zera egiten, ez? Beraz, diskursoen aurrean, gure aurrek, eta guk, jakin beharko genuke, zuhurki begiratzen, eta ikusi non eta nola ari zaizkigun pixkaziria sartzen, eta batez ere, izan beharko genituzke klabeak eta gakoak jakiteko nor den gure askatasuna ukatzen ari dena, oso importante, nik hemen izendatu dut. Baina ez dakit toki askotan izendatzen den, horrela. Ez dakit gure artean horrela izendatzen dugun, hemen Frantzia eta Espainiako aparatua da gure askatasuna eragozten duena. Ez dut esaten hori aurrei ez diegunik esaten, jakina ez diegula esaten. Eta horrek zerbait erakusten du, baina hortara gero ere iritsiko naiz. Gure buruari ere hori ez diegu errekonozitzen, ez? Botereari maskara kendu behar diogu, erakutsi behar dugu non dagoen, nork eraguzten duen, zertarako, zergatik eta nola. Uste dut, nahiko urrune gaudela hortik. Beraz, guretzako ona den heziketa batek eta heziketa libre batek beharko luke alde batetik izan askatasunean oinarritua gure aurrak izan daitezen karakterialki gai askatasunean bizitzeko. Importantea da, ze heldu askori pasatzen zaigu batzutan askatasunak beldur ematen digula, ze askatasunak badu ardura bat. Eta beraz, nahi izaten dugu ardiak bezala, hola pixkatibili, batek esaten digun, eta bar, eta noski, gurea bezalako herri batean hori ez da komeni, behar dugu jende emanzipatua eta jende karakterialki gai izango dena, momentu batean bakarka ibiltzeko edo ohikoa den ideien kontra aritzeko, edo esan nahi dut karakterialki gai izan behar dugu, sendotasuna izan behar dugu, askatasuna, benetan, askatasunaren tresna hori gurekin eramateko, ez da? Baina, noski, horrekin batera, beharko dugu erakutsi zapalkuntzan non dagoen, bakoitzak ikusiko du, esan da ez, feminismoaren diskursoarekin orain askoz ere, da diskurso bat askoz ere, nola esan, ahalduntzen ari den diskursoa da, ez? Eta orain neskei gauza asko jakinarazten zaizkie, modu konstiente batean, eta esaten da, non dagoen zerk eragozten duen bere askatasuna, bere emakume izateko aukera, edo ezakit esan dut, hori oso modu, eta garbi esaten da nork eragozten duen, zertan, nola azaleratzen dira mekanismo oso ezkutuko batzuk, eta bar, nik olako diskurso bat nahiko nuke gure zapalkuntzaren zat. Ez bakarrik horrentzat, baina hori lehenago ere esan dudan bezala, lehenago dago. Hori lehenago dago. Lehenago dago diot, hori, euskaldun bezala, ukatua garelako berez, kultura ukatu batek egiten gaitu. Eta hori, zakitzen bat denbora dara madan, ja nahiko, beraz. Heziketari buruz gauza bat ere esan nahiko nuke, eta berehala bukatuko dute, eta zuek hartuko duzu hitza. Ustuz lehenago zeharka bada ere esan dudara, nik ez dut sinisten heziketa batean dena aurrei nolako heziketa ematen diegun, hau da, gure bizitza, baina aurrak, ezakit, beren erritmoa errespetatzea, ari naiz tonu honetan esaten, baina ez naiz inondik ere horretaz irri egiten ari ados nago. Baina esan nahi duana da, niretzat aurrentzat ona dena guretzat ere bada, eta koherentea da nolabait esan, beraientzat ona baldin bada, guretzat ere izan dadila, ez? Ze bestela gainera ari gara pixkat hori ez koherente izaten. Eta zentzu horretan gauza bera, hau da, ez da inbeste gure aurrei eman behar edo gure gaztetxoei utzi behar eman behar izkigu klabeak ikustezaten, zapalkuntzan onduten eta izan daitezen gai zapalkuntza hori gainditzeko eta antolatzeko beraien artean soziopolitikoki ere bai pixka bat hori beren existentzia inbeste mugatzen duten zapalkuntza horiek gainditzeko eta bar. Ez gazteak, jakina, aurrak ere bai, baina gu ere bai. Hau da, aurrei ezin zaie zer eman, guk lehenago ez baldin badugu guretzat hartu. Ordean maksima bat, ez? Nik ematen dezaket, nik niretzat badudana. Ezten dugulako eta erakusten dugulako justuki garen horretatik, beraz, uste dut horrelako diskursotik nolabait urrun gaudela, eta beraz, lehenik pedagogia egin behar dugula gure artean. Ez zait iruditzen inor mintzatzen denik ni behintzatez, garbi dut,
inor mintzatzen denik horrela klase batean, eta horrek bi gauza erakusten ditu. Nire kasuan behintzat garbi dut horrela ez baldin banaiz mintzatzen, da nik orain lan egiten dualako, Baionako kolegio batean, frantses estatuak kontratatu nau, eta nik badakit hori ezin dudala hori esan. Eta nik benetan dakit, indarrean hemen dagoena dela imperialismoa, ez dela demokrazia, eta beraz gauza batzuk hor baldin banago behintzat ezin direla esan. Baina garbi dudalako hori ez dela nire sistema, ez naiz ere asaldatzen, ezin dudalako esan. Hau da, hor akatsa dator eta berdin esango nuke ikastolei buruz, ikastolek izan dezakete berbada autonomia gehiago, baina subentzioa jasotzen dituztenetik, men egin behar diote azkenean, subentzioa ematen dion estatu horren legediari, eta beraz, azkenean, ez ikastola batean, ez kolegio batean, ez eskola batean, hau ezin da esan. Garbi dago. Kontua da, guk ere ez dugula sentitzen hori esateko beharrik. Guk ez dugu sentitzen beharrik, gure ikasleei esateko ez garela demokrazian bizi. Baina noski, ni badakit ezin diedala esan. Ez behintzat han, behar bada hortik ateratzen garenean, edo ez dakit baliatuko dut aukera, eta behar bada baten bati, ikusten baldin badut, hori jasotzeko gai dela, behar bada esango diot. Baina, kontua da ez dugula sentitzen beharrik esateko, hau ez dela demokrazia, baizik eta kontrakoa, guk ere sinetsi dugu hau dela demokrazia, nolabait. Hori da arazoa. Hau da, pedagogia guk ere egin behar dugu. Gu hain gaude asimilatuta, herri bezala diote. Eta maitasun guztiarekin esate dut, herri menderatu zaharra garelako, eta biziki erne egon behar dugulako lako gauzen aurrean, ze bestela inertzia da, eta oso ulergarria humanoki, ongi bizi nahi izatea, eta beraz gauza batzuei ez ikusiarena egin nahi izatea. Baina guk pentsatzen dugu demokrazian bizi garela. Eta gure eskolak pentsatzen dugu demokratikoak direla. Eta hau demokrazia ez dela esatea, hau ere ez da, nolabait esan iritzi kontu bat. Demokrazia hori eskolan erakutsi zaigu da herriaren boterea, ez? Bai, ez? El poder del pueblo, eta esaten da, baina esan dugu ba, herriak ez direla abstraktuak. Herriak konkretuak dira. Herriak ez dira klase bat, edo herriak dira Euskal Herria, Frantses herria, Alemaniar herria, ozakit, herriak. Kulturak, nolabait. Ez herria ukatua dagoen toki batean ez dago demokraziarik. Giza eskubidetan lehena den autodeterminazio eskubidea, eta berriro diot eta hau gogoan eraman, hori, lehena dena autodeterminazioarena ukatua duen herri batek, hau da, giza eskubide oinarrizkoetan oinarritzen ez den botere politiko bat, ez da demokratikoa, ez? Beraz, ez dakit, gauza asko daude, baina ez dakit, nik txikian nintzenean, oroitzen naiz, niretzat irainik handienetako bat zela, norbaitek esaten baldin bazian, espainola nintzela. Ezat kriston iraina zen, eta harro nago gainera ala zelako. Hala sentitzen dut, orain ere, norbaitek esango balit espainola naizela, ofendituko nintzateke naizelako, ez? Uste duzue orain adibidez aurrei hori esaten diegula, garbi hitz egiten diegu adibidez Espainia eta Frantziari buruz, gaiztuak dira Espainia eta Frantzia. Ez dut esaten pertsonak, frantsesak edo espainola, baina esan botere bezala, hori garbi esaten dugu herri zapaldua garela, ez, orain herri anitza gara. Orain kolonizazioari, menderakuntzari, aniztasuna esaten zaio. Hau ez da broma. Eta Jonek esan duen bezala, ni bizi naiz Baiona eta Iruña artean, bizi naiz eskizofrenia batean, ze kasualitatez, han, aniztasunak hartzen du kolore bat. Da, frantsesa. Nek ez dut beste aniztasunik ikusten, gero bai ikusten duzu arabiarren bat, eta, en fin, bai, badira beste batzu, baina aniztasuna da, frantsesa. Eta hemen espainola, kasualitate bat, noski. Aniztasuna da, ez? Garai batean, liberatu behar ginen, ez? Espainiaren gandik eta Frantziaren gandik liberatu behar ginen, orain elkar bizi behar du. Eta, ez dakit, iruditzen zait, lehenago ere esan dut, humanoki hori dena ulergarria dela, ze iristen da momentu bat, non hainbeste borroka, eta ez dugu ezer lortu, eta bar, eta iruditzen zaigu behar bada, amor eman pixka bat, eta behar bada, hobeak izan da, ezain gaiztoak izan ez, eta behar bada, lortuko duzula, zure menderatzailearen, errukia eta hola, ez? Baina asimilazio bidean gara, ez? Kontua ez da aurreiz esaten diegun, jakina aurreiz diegula esaten, baina ez da ez diegula esaten ezin dugulako hemen edoan, da ez dugulako pentsatzen, hori da grabea dena. Eta
ni hemen ari naiz aurren askatasunari buruz, heziketari buruz ari naizelako, baina nik hau esaten baldin badut, ez da inbeste aurrengatik da, nik nire askatasuna nahi dudalako, ez? Bikulturalitatea, multikulturalitatea, sartu dizkiguten ziri horiek ere bai, bada, hori, dira postulatu demagogikoak, bai? Bikulturalitatea psikologikoki ez da konzebiblea. Kultura batek egiten gaitu, batek. Kultura ez da gauza aditibo bat, nik ezin ditut lau kultura izan, daukat kultura bat. Eta bizigarenean disoziazio horretan eta nunbait bikulturak eta bar horrek gaixotzera garamatza eta hori ere oso ikertua dago kolonizatuen sindromeak eta hori dena ere oso ikasia dago psikologiaren ikuspuntutik, baina gu gizaki euskaldun bezala halako gaixotasun batean bizi gara, halako disoziazio batean bizi gara eta konplexua daukagu errainetaraino sartua. Gainera, gehiago esango dizuet, oraingo eskola espainol edo frantsesari komeni izan zaio, egin du eta sekulako ziria sartu digu, da euskeraz egitea. Orain euskeraz egiten du. Baina izango naiz pixkat ere provokatzaile. Provokatzaile izateak ez dio kentzen baliorik nire egia dela, esan dut ez dut utzikeriatik esaten. Euskeraz egitean konfiatu egiten gara. Eta erresago sartzen ari zaizkigu gure menderatzailearen egiak eta postulatuak eta bar, euskaraz jasotzen ditugulako, eta euskaraz nola diren, ez dugu erresistentziali jartzen, gurea da. Ez dakit Gero, eskola hori bikulturala eta barez, baina ematen du hori eskola batean, bi hizkuntzak, bi kulturak, ez? Eskola ez da epaile neutro bat. Ez da eskola da, hemen dagoena, Espainiarra. Hor ere, bikain ikusten dut. Ze hemengoa, gurea omen da, baina pasatzen ditu, 50 kilometrora pasatzen zara ara, eta beste eskola batera zoaz, eta zakizue, zenbateraino den hemengoa espainola, eta hangoa frantsesa. Eta euskaraz. Biak. Ordan, hemen utziko du, seguro gauza asko galitu zaizkidala, baina zuek erentzu nahi zaituztet. Hasiko orain zuen txanda. Bada liburu bat gomendatzen dizuena injustu pixka bat gauza eskolak herri menderatuetan duen funtzioari buruz, gomendatzen dizuet batez ere sarrera. Hau bai antipedagogo batena da, eskolaren kontrakoa morratu batena da. Ni baino 1000 aldiz gehiago, bera ez da eskola batean ari, ni bai. Eta da García Olivo, behar bat ezagutzen duzue, ni ezagutzen bali manauze, behintzat seguro aipua ukan duzuela. Eta da liburu bat, izena duena La bala y la escuela. Eta azpitituloa du, de cómo la escuela complementa la labor policial, militar, de las comunidades indígenas en México. Irakurtzen duzu eta garbi esaten du eskolak nola kolaboratzen duen hortan, nola sartu diguten kulturaniztasunaren ziri hori, eta gainera interesgarria iruditzen zait sarrera batez ere, hori da batez ere gomendatzen dizuedana, eskolari buruz esaten dituen gauzak aplikatzen aldirelako bestelako instituzioei. Hau da, berak harrituta esaten du nola indio bat, indigena bat, gu bezalako indigenak, nola fidatzen aldira, beren mendean hartuta daukan estatu baten instituzio batekin. Ez jazu esango hori, ez denik egia. Nola fidatzen algara gu, Espainiatik datorkigun instituzio batekin edo guziekin. Eta orain fidatzen gara denekin. Instituzio guziekin. Eskolarekin da denekin. Zer da bapatean orain Espainia bilakatu da aingeru bat edo ezakit. Bueno, hori gomendatzen dizuet liburu hori.
gure heziketa, edo euskal adjetiboa merezi duen heziketaren akatsetako bat iruditzen zait ikastolena esan nahi dute. Ikastolak izan zirelako oso pixkat Espainia eta Frantziako sistemetatik ateratzeko sekulako ekimena, ez? Herri guztia sartu zen hor eta hezkuntza sistema bat sortu zuen, nolabait. Baina gure akatsa izan da, ez bakarrik heziketaren munduan, behar bada gainerako esparruetan ere bai. Nola egin, bizi ahal izan gaitezen euskaldun bezala, independentzia lortu gabe, hau da, gutxienezko askatasun hori lortu gabe, nola bizi gaitezke ongi euskaldun bezala, ez? Eta ikastolek egin dutena, eta noski gainerako eskolek eta ere bai, eta nola egin gure aurrak bizi ahal izan daitezen euskaldun, mintzatuz eta ezakit, nazio kontzientzia dutela, eta gure kultura eta ezakit zer, baina independentzia lortu gabe, lagunok, ez da posible. Hori da kontua posible balitz, elizateke imperialismoa. Hau da, ezin dugu euskaraz, diot euskaraz, gure herri izatearen ezaugarri bat delako, baina aipatu nitzake beste zera batzuk, ezin dugu euskaldun bezala bizi libre, ez baldin badugu independentzia lortzen, horregatik da independentzia guretzat edo niretzat behintzat, anerentzat da behar bat, ez da aukera bat, da behar bat bizirauteko. Besteara ezin delako. Niri bat askotan etortzen zaizkit gurasoak, irakasleak, nola egin dezakegu gure aurrek euskaraz egin dezaten? Majo, osake, kezkatzen gara. Eskerrak euskara, sintomak ematen dituelako euskarak, gure herriaz dagoelako ongi. Eskerrak diotze, ni nahiko nuke euskarak osasun ona izatea, baina herri ukatu batean bere hizkuntzak ezin du sano bizi, garbi dago. Beraz, eskerrak behintzat euskarak emate dizkigula sintomak. Ze sintomak emate dituenean gaitz batek, gutxienez, oraindik gaitz hori atakatzeko moduan gaude. Baina, ezin dugu libre bizi, euskarak ez du biziraupenik espainola eta frantsesarekin batera. Ezin du. Eta zer ari gara, pentsatuz, besterik gabe euskaraz egiten dugulako, gure belaunaldiak eta zeintzu dira nazio kontzientziaren datuak gure gazten artean? Zenbatekoa da erabilera gure artean, jakina, baina gure gazten artean berantzdoa? Baina hala da. Ez da tontakeri bat, bizi gara imperialismopean, eta hori da pertsona bati, herri bati gertadakiokeen zoritxarrik handiena. Behintzat, berriro diot, euskaldun bezala. Espainol bezala bizitzeko, espainolez eta horrezago arazorik. Bueno, ja isilduko naiz. Bestela. Zizuet zer pentsaturik eman, ez duzu galderarik, aportaziorik, kontrako iritzirik. Zapalduaren pedagogia pixkaten baldin baduzu borobiltzeko, ez da zer egin behar dugun gure aurrak libre izan ahal izan daitezen euskaldun bezala, eta ez. Gure aurrek zer jakin behar dute beren errealitateaz, hain zuzen ere, kemena izan dezaten hori gainditzeko. Hori da kontua. Hezkuntza sistemak ulertu du, euskal hezkuntza sistemak ulertu du ezberdin. Izan da, nolako errealitatea erakutsi behar diegu, izan daitezen euskaldun Espainian edo Frantzian. Ezberdina da, ulertu zuen? Hau da, gure aurrek, gure gaztek, ez dute eginen euskaraz, noski, eginen dute alekin bat egiten baldin badut eta bar, baina, desde luego, Lapurdin, norbaitek pentsatzen baldin badu Lapurdin euskarak bizirautgo duela independentziarik gabe, ilusio batean bizi da, edo Iruña batean, edo berdin zait toki askotan, eta gero eta toki gehiagotan izango da hori ez. Zapaldu batek behar ditu tresnak askatasuna lortzeko. Emakume bat gatibu bizi baldin bada, bere senarrak gatibatua baldin badu edo jotzen baldin badu, egintezaken gauza bakarra da, kemena bildu, indarra bildu, hortik alde egiteko. Punto. Baku berdin. Gu zapalduok, euskal zapalduok egin behar dugu, guk helduok eta gazteoi batez ere erakutsi behar diogu dugun arduragatik, heldua garelako eta beraiek gazteak, da erakutsi bidea askatzeko. Bitartean ezin dugu, horregatik da independentzia behar bat eta ez aukera bat.
Askatasuna beti da beharra. Behin ere ez aukera bat beste batzuen artean. Kontua da gu ja sinetsi dugula aske garela. Batzuk behintzat ezakit nik ez. Bai, apa. Galdera bat. Bueno, eskerrik asko hitzaldiaren gatik oso interesgarri izan da. Batzuetan, bueno, Espainiako sektore batzuetatik esaten da Espainia estatu plurinazional bat dela eta bar, eta horrek ze sentsazio eragiten dizu, edo jakin nahiko nukea ea mesfidantz, bueno, herri zapaldu bezala, mesfidanta, bueno, deskonfiantza horretatik, ea nola jasoten duzun horrelako mezu bat, non bapatean onartzen zaituzten nazio bezala estatu baten barruan, ez dakit. Espainia ez da estatu plurinazional bat, Espainia da estatu imperialista bat. Mendean hartuak dituena 3 herri behintzat. Katalunia, Galizia eta Euskal Herria. Ez da, hori dena dira ziriak. Gu badugu estatu bat, ez bagenu ere, bagenuke noski, asistituko gintuzke eskubidea estatu bat izateko, baina gu badugu, eta inbaditu zuten. Hemen kontu ez da, batzutan ere erabiltzen da, joan behar dugu Espainiatik, ez? Nola joan? Gure herrian gaude, gure lurraldean, beraiek aldekin behar dute. Espainiak eta Frantziak desmantelatu behar dute, hemen ezarria duten okupazio aparatua. Hori da, gure lana hori da. Hori erakustea, baina noski, erakusten aldugu hemen okupazio aparatua dagola. Bakarrik aipatzen dira okupazio indarrak eta urriaren 12an, ezakit, holako, ez, aipatzen dira. Bakarrik gainera armada, beste okupazio aparaturik ez omen dago hemen. Espainiako partiduek eta badut hemen aparatua, eta guk ontzat ematen ditugu, demokratikotzat hartzen ditugu, eta hemen espainola edo frantsesa den edozein gauza ez da demokratikoa. Ari delako urratzen demokraziaren oinarria eta da herri baten autodeterminazioa. Norbaitek maite baldin bagaitu Espainian, eta egongo da, seguro, espainolik. Espainol demokratikorik egongo da. Egin behar dutena da, erresa da. Partidu bat baldin bada, egin behar du bere aparatua gure herritik eraman. Erresa da. Eta gainerakoan mesfidantza, hizkuntzekin ere esaten da, euskara eta horiek dena dira, espainol hizkuntzak. Baina noski, guk ere espainolitza ez dugu erabiltzen hizkuntzari esateko. Esaut, desenmaskaratu behar dugu, boterea, zein den, zer nahi duen gure gandik. Eta gure gandik ez du ezer honik nahi gaitu suntsitu. Eta ze mekanismo erabiltzen dituen, eta nola kamuflatzen duen. Garai batean zen, violentzia, euskara debekatua eta hola. Orain zer uste dugu, euskara maite dutena bapatean? Baina ezberdin egiten duten, lagunaren egiten. Ez duzu, iruditzen zait ez duzula oso, ezakit, mesfidati izan behar olako begiekin, olako betaurrekoekin begiratzeko realitatea. Hemen Espainia eta Frantzia gurekin daukate helburu bakarra, eta esango nuke azken urteetan ari direla bideo horretan asmatu dute, eta beraz ari dira sekulako aurrerapenak egiten. Eskerrik asko. Euskara bera, ni euskara irakaslea naiz. Euskara bera, hangoa eta hemengoa, ze ezberdina den, eta hori polita da, ezberdina izatea, baina hemengoa da kasi espainolaren itzulpen bat, giroetan eta ez bakarrik maileguetan, eta hangoa da frantsesarena. Esan dut, jadanik utzi dio gure hizkuntzak gure errealitatearen espresio bat izateko morse hizkuntza bat, itzultzeko besteen kulturak. Pentsaera, frantsesa da, hemen espainola da, erreferentzia kulturalak. Baionako fakultatean, emate ditut klaseak, eta ezakizue batzutan zenekeak ditudan, berria edo argia bezalako, prensa erabiltzeko, erreferentziak direlako, askotan, espainolak. Eta ez dituz ezagutzen, esan dut, hori daria sartzen, euria bezala, asimilazioa da gauza bat, zipristin bat, egunero goizetik arrats jasotzen duguna.
Eta gure aurrek esanik ez, gainera gu behar bada beste garai bateko seme-alaba gara, baina gure aurrek gainera bizi dira, hori jaio dira demokrazian, eta, en fin, dena posible da, esango jazu, ze klabe duten hor. Ze gaitasun dute antzemateko hori dena. Eta gero joango gatzaizki esanez euskaraz egin dezatela. Esaten diagunean, baina hemen espainola, hemen 3 hizkuntza daude, eta holako gauzak esaten dira. Hemen 3 hizkuntza daude, baina ze esaten diagu, ze politena da euskara eta horregatik egin behar duzu? Beraiek ez baldin badute kontzientzia bat, ingo dute espainolez edo frantsesez erresago zailelako. Adibidez. Eta berriro diote, hemen esaten ari naizena ez da, zer egiten aldugu hori horrela izan ez dadin, zezago modurik independentzia lortu gabe. Herri batek, zergatik behar du askatasuna herri batek? Bere gauzak antolatzeko behar duelako askatasuna. Kanpoko ingenientziarik gabe bere lurraldean, bere gobernu mota, bere etorkizuna, bere hizkuntza, bere ekonomia, bere lurraldea, bere dena, antolatzeko behar du askatasuna. Euskara da herriarena, herria ukatua dago, ze etorkizun izango du euskarak. Zein ingo dugu euskararekin? Euskaraldia? Hala da. Eta kontua da, gure energia guztia dago. Nola segitu euskaldun izaten, espainol edo frantsesen menpe. Ez da batere ambiziosoa hori, eta gainera ez da eraginkorra, ez du funtzionatzen behin ere. Inbertitzen den dirua, inbertitzen dugun denbora, bilerak, energia, sormena, antolatzeko ekimen guzti horiek, beharko genuke, erabili, askatasuna errekuperatzen. Jonekola presentatu nahu, nik ere nire buruaula presentatzen dudalako, eta da, nik askatasuna maite dut. Euskaldun bezala behar dut askatasuna errekuperatu, nire energia guztia hortan dago. Ez asaldatu espainolek egiten dizkiguten gauzekin, normala da. Zer dago arraro? Hor. Espainiak egiten dizkigu, edo Frantzia, berdin zait, hemen gaudelako, Espainiar okupaziopeko lurraldean gaudelako, esate dut Espainia gehiago, baina esango nuke Frantzia. Zer nahi du? Nahi gaitu hil, herri bezala suntsitu, nahi gaitu asimilatu, nahi gaitu kolonizatu. Zer dago arraro hor? Bere estrategia egiten du bikain? Jo, zergatik zaudete hain isilik, lagun artean gaude. Esaten alduzu zerbait. Bai. Partekatu dituzun gogoeta hauek liburu batean idaztea eta horrela agian zabalkuntza handiagoa, kontzientzia pixkat pizteko eta zertaz ari garen asimilizazioarekin eta bar. Hori batetik, ez dakit asmorik dezu, baina ondo legoke. Bestetik, partekatu, esan dezun hori ez dala asaldatu behar, ez dala azerratu behar, Frantzian zein hemen, hainbat gauza esaten ditugunean ikasleen aurrean, askotan badatorkigu kontrako jarrera, komentario eta gainera ez hain gogorrak, ez dakit, zerren demokrazia, dagoen, tortura, edo hau edo beste, edo literatura dela itzaki, komentatu historia eta gure iragana eta bar. Arazoa dakazkigu. Orduan, ze pedagogia egin daiteke sistema honen barruan? Domestikoa, etxekoa? Ez dut ikusten sistema barruan alternatiba hondirik. Horre punto triste bat ematen dit esaten dezuna, baina arrazoizkoa eta zentzuzkoa da. Orduan, horretan ari naiz denbora guztian, entzuten ari nintzaizula esaten, ez arrazoi guztia dakazu, erabat, okerrena eta tristena da sartu garela. Sartu garela gehienok sistema horretan eta oso zaila dela hor barruan eragitea, irakasle gisa esaten dut. Orduan, ez dakit, zuk esan dezu, ni ez daiz esaldatzen, Frantzian ezin ditut gauza batzuk esan, hemen ere ez. Bai, berdin. Orduan, horretarako, ez dara gainera ausardia behar da, tripako minez agian joan zintezke etxera entzun behar dezunagatik, ez dakit nola jokatu egoera honen aurrean irakasle gisa, bai, jarraituko dut esaten nahi detena, jakina, neurtuz, baina bidea orduan ze pedagogia... Karo, baina hain zuzen ere pixka bat hori da zeharka esan nahi izan dizuedana, ez? Hau da, egin detenalko ditugu gauzak, baina gutxi, sistemak ez digulako utziko hori egiten eta barkatu. Ez delako demokrazia, eta hori benetan esaten dut. Gauza batzuk ezin dira esan. Ez que nik benetan sinestu dut hau ez dela demokrazia, eta imperialistak direla.
eta oso gaiztoak, eta oso bortitzak, beraz, gure burua zaindu ere egin behar dugu. Esan dut, karo, ezin duguna da pentsatu, ez da demokrazia hola teorian esan eta gero jokatu demokrazia baliz bezala. Ez, demokrazia ez baldin bada imperialismo, baina krudela, munduan dagoen txarrena tokatu zaigu. Pentsa, Espainiaren historia, Frantziarena eta bar. Horan, esango nuke, hain zuzen ere ez dugula energia osoa jarri behar, nola egin, baizik eta independentzia. Beharko genuke antolatu herri bezala, horretarako, hau da, bitartean, norbait joaten den behar, gure herriak badu gaitz bat, eta gaitz hori sendatuko duen botika bakarra dago. Eta da, askatasuna rekuperatzea, guri ukatu ziguten, urratu zuten, gure libre izateko oinarrizko eskubide hori, zer egin behar dugu? Errekuperatu independentzia, ez? Botika horren bila batzu joanen dira eta bitartean, nolabait ari naiz gaixoaren simila erabiltzen, ez? Eta bitartean ebali maduzu egon beharko dugu hemen aber nola zaintzen ditugun, baina helburua hori da. Helburua ez da nola egiten dugun barrutik, inkluso ikastola bat, esan dut, ari naiz nolabait autonomia mailarik eta euskal eta nazional eta ezakit zera horiek badituelako, ez? Baina ezin du. Ezakit nahi duen, baina ezin du, ez? Kontua da, herri bezala antolatu behar garela, hasteko pentsa nola gauden, ohartzeko hori behar dugula. Pentsa nola gauden. Norbait ohartzen denean, behar duela askatasuna, gatibu dagoela, gutxienez horrek emanzipazio bat ematen dio. Egia, bale. Horrek nauka giltzapetuta eta violentzia du erabiltzen, edo violentziaren mehatxua. Horiak kokatzen da bat. Norekin ari den, ze pertsona klaserekin ari den, horiekin kontu gutxi, eta nola antolatu behar den, askatzeko. Herri bezala hori, hau zabaldu behar da. Baina, nik ez dut erabiltzen diskurso hau hango kolegioan, ezin dudalako. Baina, nire euskaldun lagun askorekin ere ez. Esan nahi dudana da, ez dela bakarrik imperialismopean nola bizi garen eta ezin dela horrela hitz egin zeren eta pasako zaigu ez dakiz zer, ez. Gauza batzuk, entorno euskaldun batzuetan, nazionalki euskalduntzat, beren burua duten zirkulo batzuetan, hau da, oso diskurso bitxia. Hor gaude, pentsa non, gure askatasuna urratua dagoela, onartu beharrean. Bai, adibidez, batxiergoan leheno bazegoen Euskal Herriko historia ikastea eta orain ezin da. Adibidez, eta ez da egon protestarik. Ezinezkoa da hori gertatzea. Eta ez dago eskubiderik, ezin dugu ikasi. Kendu egin dute, dekretoz. Ezin da. Hori. Eta ez nuke inondik ere hola egoera dramatikoaren berri eman, bai, ze batek egin dezake indarra bildu hartzen denean, ostras, oso gaixo dagoela, bestela segitzen aldugu bizitzen, ez, gaixo ez badende bezala. Baina ez nuke ere etxipenik transmititu nahi, ze bide bat badago. Haizu, beste herri batzuk askatu dira, ez da hain gauza raroa. Ez guk egin behar duguna da, estrategikoki antolatu hori lortzeko. Eta gure hurrengo belaunaldiei behintzat guk ez baldin badugu lortzen, guri dagokigu momentuz, gutxienez klabeak utzi eta tresnak utzi hurrengoek egin dezaten. Baina komunitate batek beste bati transmititzea baldin bada eziketa, pixka bat, komunitate horrek behar duena, ezue, euskaldun komunitateak esango nuke ez duela beste beharrik. Askatasuna rekuperatzea baino, beraz hori ez baldin badugu transmititzen bazerari gara, ez? Ze naturalizazio klase pixka gure goerarena, ez? Beraz, bizi gara oso disoziazioa da. Askatasunean bizi gara, demokrazian bizi gara, baina konplejuak eta maila personalearen ezin dugu ongi egon. Konplejua ere da gauza bat, hori psikologiaren ikuspuntutik pentsatzen bat gauza esan genitzaken horri buruz, ez? Gaiztuak izan gara, eta... Behar dugu duintasuna rekuperatu eta esan, hostia, ez. Zerbatengatik pasatzen zaigu, eta batek gainera pasatzen zaionari buruzko marko teoriko bat topatzen duenean eta badakienean non dagoen jatorria, nor den kakotxartean eta pelikuletan bezala gaiztoa eta zer erabiltzen duen zore kontra eta nola eta bar, horrek emate dizu duintasuna, segituko duzu katibu, baina emate dizu, ostras, karratzen duzu dena. Baina bestela da, eromena, ze bizi gara gizarte libre batean, baina euskaraz ez...
ezakit, ez? Gutxienez horrek ematen dizu, duintasuna. Ni berdin gatibu sentitzen naiz, edo ez, barkatu, gatibuago sentitzen naiz kontzientzia dudanetik, baina horrek ere liberatzen zaitu, da, muga baten aurrean lehen gauza da kontzientzia ohartzeko zapalduta zaudela, eta hortik aurrera, zure estrategia da, nola biltzen dudan, indarra, nola elkartzen naizen ni bezala daudenekin, eta nola antolatzen dugun pista gehiegirik eman gabe, eta ezakit, askatzeko. Bestela galtzen gara hor. Jonial naiz kalakari bakarra hemen. Zer pentsatu emango zizuen behintzat. Liburua bai, baina artikuluak ere idazten ditut, eta... Baina egia da, eta hori ere pixkat konfidentzia modua, baina artikulu gile bezala ere batzutan kriston bakardadea sentitzen dut. Ze gauza hauetaz hitz egiten duen bakarrenetakoa naiz. Euskal prentsan, ez naiz ari... Beraz, esan nahi dut, ez da bat ere diskurso hegemonikoa, eta beharko luke ez dakit, ez? Eta horregatik diot karakterialki behar duzula gai izan hori eramateko, bakardade hori maila batean. Menutziko dugu, luzatzeagatik. Azken komendario bat, edo iradokizun bat, galdera bat. Baina dena dela, eta ez zaituzet inondik ere motivatu nahi, hitz egitera ez baldin mauzu hitz egin nahi. Baina, seguro irakasleak zaretela gehienak, ez hitzaileak, edo... Eta nik nahiko nuke pixka bat, entzun zuen aldetik, zuek nola bizi duzuen pixkat hori dena, eskola munduan, euskerarena, euskal kultura, ez dakit, zenbateraino sentitzen zareten orain korsetatuta, edo ez dakit, interesgarria iruditzen zait, ez dira ohikoak olako foroak, ez, nola bait, gauza hauen inguruan nola elkarrekin mintzatzeko. Ni hori, hango instituto batean ari naiz lanean, eta hango euskara irakasleek historia erakutsi behar dugu. Eta noski, historia da frantsesa, baina inongo lotxarik gabe, ez pentsak nazionalista, total, eta lehen mundu gerla ari nintzen esplikatzen duela 1000 bete edo, pentsa ni, lehen mundu gerla, noski, frantses ikuspuntutik, eta liburuak hori hola esegitzen zuen. Eta saiatu nintzen pixka bat, sartzen nola Frantziak erabilizuela lehen mundu gerla Euskal Herria frantsesteko eta frantses kontzientzia eta nazionalitatea hola pizteko, ez, nola borrokatuak ziren Frantziaren alde eta erori zirela Frantziaren alde, eta zakiz zer, eta hori dena esplikatzen nien, eta nola parte honetan gerla zibila, eta nola gerla ezberdinak diren hemen eta han, eta horrek arrakala sortu duela gure herrian, eta batek, euskalduna, batek esan zidan, baina Anderea, Anderea, esate dizute, Anderea, baina ez dakit, zuk esate duzun hori, ez dakit, eske gu frantsesa gara eta zuek espainolak. Zuen ulertzen, ez esaten ari nintzen. Eta, esan nion, noski, nire kautela guztiarekin, baina, herri bat gara, eta baina hori sentimendu kontua da, hori. Hola da, eta esango jozu, boz. Hemen utziko dugu, joango gara zerbait hartzera, laitz egitera, seguro horren hasiko zaretela hitz egiten, zuen artean. Mil esker, zuei etortzeagatik.